bueno, topaketak emankorrak izan direla uste, jende pila bat elkartu gara, elkar ezagutzeko aukera ere izan dugu, eta gero ba, erronka asko atera da, normala den bezala, elburua zen, eta orain ba, hemendik aurrera berre ikusteke dago ze dinamika eramaten dugun, eta esperantza horrekin. Neretzat, pixkat, sorpresa izan da, zetik nik gehi etorri nahi izan da, ba, gauzak entzutea, eta ikusi detena da, ba, ondineik ez dagoela gauza oso sakonik, eta hemen izan dana, dala, behar dala, ba, salto ondi bat ematea, momentu honetan, zetik, inerzia ondia dago, nik uste, nik atera deten konklusioa da hori. Inertzia dagoela, inertzia hori apurtu egin behar da bat, eta beste maila batera iritsi behar da. Bueno, nik uste dut, positua izan da, eta azpimarratzeko da 50 bat lagun elkartu garela, auzo ezberdinetako lagunak denak, euskaltzaleak, eta bueno, nik uste bai gainera ekarri ditugula, ba, gara elkarteak dinamizatuta, ba, euskat, auzoetan, norbanako bezala, kolektibo bezala, ba, ze euskaren alorrean zer ze gatazka, ze zalantza eta ze ideia ditugu, ez? Nik uste eta horretatik anabiatuta, ba, goiz osoko dinamizazio bat izan degula, eta bertatik, ba, proposamen konkretuak atera dira, ideiak ere atera dira, eta nik uste gelitu dala irean orain, nola antolatuko geran, edo euskaltzale ditzen dugun horretan, ze identitate emango diogun kolektibo horri, ba, Donostia euskalduntzeko, dala, azkeneko helburu zela hartuta, ez da?